Mutta kotsi Mariluchi, niin poros naiset, mennä on, niin ne patata tortillarekin. Meno egia sehän on ennen kuin sun prestatu. Että sue, vallakin sue patata tortilla prestatzen. Vai, pilla pilla. Meno vaan prestatu en sua sue etxean. Että tai on sua argazki bat. Edo videos grabattu nola prestatzen duzuen. Eta bidali esa sue gure webgunera. irrienlagunak.com. Aio pela jo. Badaki zue, maitasuna ere, adiraz egiteke zukaldaritzaren bidez. Maite zaituzte, pilla pilla patata tortilla.